Gorriunekin hasten da dena, baina gorriunetzen izan lehenbiziko abestia sormen prozesuan. Ze sormen prozesuak azken finean kaos hutsa izaten dira, ez dira inoiz modu ordenatuan garatzen. Baina bai, egia da gorriun sortzeari ekin genion momentutik bagenekiela diskoa irekiko zuen abestia izango zela. Eta horretarako adibidez erabaki genuen ahotsak irekiko zuela diskoa. Ahotsak irekitzen du eta segundo gutxitara banda sartzen da bere deskarga guzti horrekin, ez? Eta horrela nahi genuen segundo gutxitan erakutsi disko osoak zer zekarren, ez? Karta guztiak erakutsi. Abesti honek hilekoaren inguruan hitz egiten du, lehen hilekoaren inguruan. Aldaketa momentu hori non ume bat emakume bihurtzen den. Eta funtzionatzen du protagonista den emakume honentzako abisu gisa, ez? Munduak ez dezala usteldu horrenaren. Naiz eta hemendik aurrera, nerabe guztiak bezala, emakume hau hasiko den munduaren arrisku horien bila etengabe.